Eta zu, beste gozat. Gok baino borondategi jo zen elkarri lantzeko. Bai. Alde, mendaketa lehen gutxiek eta, osea, ez dakit panik. Berba, astu izan egin emila, beste borondate klasiak. Gok ez da borondati hori. Lehen bizi hasten zen, aretu pixket larrura eta jendu eta pixket arrot eta jo, eta jo, pues, eraiteko are txikitia, lehen bizi are txikitia, txikitura, hautsa bezaleen, lurrura, eta jo, ara hundia, arrek arrotu ja, ongi. Eta ja ondorien, erain bizi nioen, bateta, arroia, maiza, Ora guztia? Itzurra. Azkarra, behiak egin. Karra berak eta... Azkarra parte zen. Ja itzurra, itzurra solen. Persona zen. Asko ibilia. Aleik makina egita, ere iziduen da. Bizi berdetzen zen. Eta zen da, itzurra ikan egin. Lehenbiziko larraina buen, puia. Loreana, koxien eskinekua, jakana, azkena jakana. Bena. Eta zer, izan lehen da hazi izek. Bai, garbikoa aki. Eta gio... Kakaki, zera korotzen zaiken. Bai, korotza. Kakak aurretik bota eta sumiatekin, begirio, masa bezala garri. Hormien otzak hiltzen duen. Garbitzeko joa isetxak italean den. Bena... Arruina. Está así en campo hoy, pues claro, gari hiek lotzaitzukuen, eta claro, euno, zera, irikiek ikotak nahi bezin joan. Batzu ez azkinen bi horrak. Eta bi horrek errazoa egin Haiti izakaiten beste sei klasea diozen ziren. Bolta azo diozen ziren. Eta haiti egin bi horrak eksterkan, beti, bolta eta bolta rapido diozen ziren. Eta irikiek o behiek, zazkanak, gizon batek estasian gainen jarri, eta irikiek anibezen boltaka. Argi txikitzen du. Boltaka. Eta besteak, sardiaki, bolte maten. Bolte maten ibetzen nuen, gari jura dena, iso utzeko dena, eta txikitxo dena. Eta jo zeran, asaldeko iaitzen nuen garekin, hiperra hasten nuen aizia. Gehien batzen hasten nuen, saile galdea, eta gara jorta dago, prestatu gomitzen. Eta orduen, botatzen nuen zeraki, sardiaki botatzen nuen. Eta gari jabaten nuen aldea atia, eta ahotza beste alpia jaten nuen. Separatzeko, aizia izpia, mera. Bai, aizia. Aizia izpia maior, ez zuen ez ere. Urren nuen hain izpiatu. Eta askotan hori jastan ziren, da kabo. Lain arraskotan hastan ziren, ez ere. Arre peruarik. Peru eta... Zer, nola... Julio, agosto... Bai, agosto, claro. Esan diren gerra ez zeietu berrikien, da txaolea holinen nire, hamin urte egin, bakarrik, atarik txaolik, da antxe goa eginen, gaubinen gazteen, da atzea hori guztien agin zumani jai, berzatik egetxi, gazteen ditxea, labazta hartu bizkerin da.
Hoi, hemen urte egin nimik, Ata egin txaula gordia. Goizien jetxi, eta gazte egin Sumitzak Bai, sumitzak. Eta sumitza zure eskuek eta burri eskuek, bai. Bueno, lehenbizi burri eskuek, gio zure eskuek eta jokuen gio. Oso politeina, zure eskuek. Eta gio da kaiku, esaten ditu kaiku. Haike bazien, no? Bai. Oike joda, handi jaten ginen, ana osten ginen guke gazura jo osten ginen, gazura. Ez nia ez, negati, joder, ez nia, gutxi dugun da, handi hartzen goguen. Ja gazura osten ginenan, arriteki, lehenbizi arriteki. Arriteki bihurtu bero, eta zer sustantzia dutzen zen gazularrak arriteki. Burriak ibino goizu duk arriteki. Arritjura lehenbizi sartzen nukene gazura jo zibiarratzu genien, hau zura jentzen zibiat, zakantzegin nura jentzen zibiat, geho garbi jagalditzen nukuen, eta botatzen nukuen ja ean bizungunia, jo hostia. Leixazten arteria Osten nukuen, oso eta zera egiten nukuen olako norzen txindua gero hoi, bien olako zera juguetekik eta sartzen juguen aixunek eta aixunek asko gehiatzen ziren trapuko biomen, bestela eskuek ondatzen ziren, bideko egin nik bete egin eskuzuz baina kontu bilo biokuen ardi egetzi baino, 3 ordu leheno, hemen juguen, Adi oik, aixuni oik. Eta bere xematen baizik egetzia, errape guziek kranos betzen zazen. Konton diru biokuen, Baina deniziak... Zotatu zitu ginen irugo. Ebene etxuzazio bi hor bat egin dira. Otsugura. Habe, Zuk harrapatu bat? Guk harratu ez dira. Hortago guek nagoen atxo. Jarrerra. Ez da egia. Zerku egin. Zerku egin harrapatu hori? Harrapatu zuen? Zerku egin harrapatu zuen egin. Lan etxarri jarri eta zerku egin handek. Otxarri gotzeko harritzen duen da. Baina batu zepa ilutxarren duen, bentzarri golo, itxurri jauten den. Hane zepa batu, larri txarri bezin, harta, zoi pixkez bi gehinti eta batu. Eta aliatu zigun txuelari, esot erbatu puxka hentzen. Baina, angelik jo. Zepuek. Eta otxu alde. Eta otxu ikisi. Claro, txuzen galdien, zepura, txuzen galdien, espatu gunda. Zegara batuzien, tiros botatzen, betaztanan, gehiago dizatzeko menditzen. Horren botatzen tiros. Eta uri dutzen bi hor batei, irunga itxatzik digan otxuarrak. Eta bi horrak egin duzen, Behorak egin jarri, otxuarrak. Eta dene jakusteko. Errexerri. Errexerri. Errexerri, otxugura. Guztako dira. Txarra lana. Bai. Odindar batok txeptzek eta zeago guztiko batzua eta hartze bilea eta ez niateko jendiet, eski biltzen egin. Eta zeekin zinen, bildu, launtze bildu. Ze bildu behar, eta ze esateko eta bostetan hau buru egiten izenik. Bostetan hau? Bostetan hau bai, dena. Hautzek eta bizitzen ziren jendiek, hain definiagi, haurrek eta bizitzen ziren. Behiek baino gehiago, behiek baino ez nire gehiago. Behiek ez ziren da egiten, baso behiek. Eta hautzek izanako, ez niako. Ez niako. Haurrek ez nien, hakipako diete, bihaigen horreko jantza eta txuri jutekin ditu mateko. Eta hautzek ez imaten ziren. Bai, fuertio. Bierto, ite hain bidea banatzi haiko bi. Eta zeek zinen, beko basua afan? Bai. Basokan bilotik. Basokan bilotik, bai. Atzo bat egin ontziko du. Bai, hautzek eta leitza zirela, hor,
baina bada bizi hautzen ez nean Bai, Bai. Esaten dut gehitzen. Joako amari eta gautzen ez nik hasi dizien. Bai, Buelteko Martinen, are ama gazte egitzagio. Libre zetitzen dura. Putigorren libre zetitzen da. Ura hautzen erdiek hasi zen. Bai, Orduko laguntza hain zerbitzen. Bai. Hoi buelteko Martinu itzen, beko bueltekoa. Bai, jaito zen. Hautzen ez nia. Ara ere hasi zezbuen. Hoeke gutxien zituen. Hautzen. Den joan dukala joan egezan joan. Hautzen betione joanik zerbitzien alden bezerbitzien. Bai, ura. Eti ze esana, baten hautzen faltatu, usta izer, eta bueno, hau giziok. Menizien roietatu zituen orduen. Menizien joan bueno, egaztia eta hoinean ikusitegat batzuen. Hautzegi. Lan gorra zen orduen, hantzei. Lan gorra eta ze esan onbitek. Jendea kexatu eta. Hau buru, bostetan hau buru baitu zezen. Bo, kantia, bai. Eta ez niabia emako biek. Emako biek ez niabia. Eta jo, ondo otatzen zuen, duleldu zela behiena. Berri usiatatzen zen. Bai, zu bide duzien bexitetan behiaiteko zentzien edua temora. Beizeiek, hola? Beizeiek, goiko dunanekuek. Ekartzen zituen Denak, ekartzen zituen. Ella bando botako zentzen, behiek aiateko zela, lauten o lauterditen o aproximadamente. Dorbo sokak egaten zen, behiek zuen behiek eske. Baso, no? Baso. Zurni, aiatu inago. Behiek umian gezion, baitxak, bideoan berkoina, aliatetetan, nirestetetan, nirestutian ditzen basuen. Oita. Otxeetzen nione, opatu txuzotan nitez. Hemen nola dode eta iretzu behianik, zerak egortzen nio, makileaki, negan elduzien dar, negi. Eta goi behiezien. Ja nule zahatzen duen zentia. Jo, jendeek ezagutzen dize, falietik nahetzen zen, ez da? Falo txabe ezagutzen du, zontzare behin, elduziela. Eldoan, goiontza. Jo, zeinena zen ere, ez da? Guaren lütkuta, han daude eta hartza fanta. Guago jendiko izte, jene? Horregoko zara. Gu behin eta binekan basuen, honen zen, meiztozko azten zenien, hor jarriko zen balkonan azpien, keto, aquí estoy yo. Itxeak usten zen. Llego ba... Zurmontia, bien. Eta nahi behia izaiko eken zite, eta beste eken basuen, kamietu eken dia pixke, itxekotik. Eta emituen ezatu. Zezena, behez ezena agiotatzen zen, saldua, behez ezena agiotatzen zen, behiz egioten zen. Eta zezeno, anibitzen zen. Goazen zen, soziazion gaien, zeira o lo que sea, eta baten zen baten torti betia, bestia. Eta peligrosoa zentzen nura? Bai, batzupei, bai. Larri bili izan, haiki garroak eurreta, eta zezen hori harrimetu eta irigei arka, eta... Bai, ibili izaren olak ezki, bai. Aldi betenik ostateko panekin nio, heldu ginen alarde, gure, hain hartzaitzen hori eta eta utziteko gara egezen, pues, gudemos niek etozen, ginen durazion, kaxarnan bien, zezen hori, kilometro hori peño gehiago, pero... Eta... Hasi nien, zezen hori goraka. Zuber hasi zinen otxaren zen. Haik eta gu arbolea izoni. Arbolan azpigen, jarrita. Bai, Arra bat magaio. Eta isulaneko haikiuna duzen, Miguelen haikia. Goiti bera duzen, aldetik, pues, 1 metroa hola. Zezen edua, zeinen da, jo, zaitu noi bat, dira lasterka. Bestena bazen bau. Peligroso. Lasterka.
Berba txerriak nandu tordu benda, txerrikomien pentsamentuten berba antzu txerriak. Eta utzik eta ginen, batek. Bai. Eta arrek egin zituen gizendu eta gero bueltatzen zuen letxona eta biara egin zen txerrikomiekin. Oida, kiden, oza, gu egin esaten duen jatu ala arbazuki, behiek hartzen erkiden. Arbazuti erkiden arbizureño? Arbizureño. Hau familiko zilako, zo? Behiek ezo eta gupe zelasko. Eta gio arge egin zuen nien umiura, mamiño numian eta behian. Eta zuko ezer egin zinen? Eze, bai? Behian... Bai, ja gio, behiek umien da, ja koskostena ez besteak, oso ez txarra hi, basuene malkortzen zien behiek. Bai. Eta bestela, txerriek ere iruko zen ikuen, txerriek. Bai, txerriek guti hori dira. Eta hori, beko basuen hori zen, beko basuen. Zotolak. Alarner. Bueno, yo no con ella pues nada. Larra bilatu. Ure nada. Ure nada. Ta zotolak nola egiten zien, zotolak. Zotolak zoiaki. Zoiak. Ez horrela zoiak eta alarratik ena de ure jarri. Egur betola azten zen da, jo? Bai, zoiak da bertikon da. Txerriek azitzekoen da basuen ematen zen, da gio elkarri egin zen, ez da? Bai. Eta gio hemen ematen zen Gio itxen, arbilek eta... Bai, pues haitatu. Azitzen zen orduan aurrile. Bella, por carros. Aurrile. Txandaraten viajantiat eta manten gutxeta. Gui hamak, aborritu izakaratu haitxen gizan oita, gore etortzen. Aurrilek ezkaratien, jateko, eta aurrilek izan ura pasien, da, jasozan mentzin da. Hortzien bauan izan oita. Behez biltatzen mentzin da, aurrilek soseatzen mentzin da, behez zeatea ura pasien, jasozan mentzin. Aurrile asko. Aurrile kantidad. Eta txerriek izen zubinien, orduen emakumeek lan diru izen zubinien. Bai, orduen behin lana. Orduen fat festak egin zekurin txerriak. Txerriak. Noviembre no, ezta? Igual, noviembrien berritako zaio. Berritako batiki bete askira. Zaino gimniatu besteak izen zen, persako osten zien, persako la, nuna latza. Persak arbidea, denak egin izbio sogen arbidea, pateta. Eta osten zen, tura arteinak eta io arbizgero tortan, meizak. Eta arteinarki horien, eta hori gura gambelien eskatzen igual. Loditzeko. Gambela. Eskatzen, Jo, Januxo, beste txerri betet. Eta bi txerri egin egiten zen. Beti ginen, bat berritako eta bestea... Familia undigetza denak edo izan zikioen. Nok? Familia undigetza. Familia undigetza, klaro. Baina nire akordatzen hon bibintzet, berritak. Eta jo bestea. Eta gero txistorra eta tripota. Bo, txistorra eta tripotana eta politizeten zen, aurreke parintik etortzen zin da tripota bandeja politiki, jarri tripota, kibela puskada eta hau eman zen, alako itse bantxa da Maria. Tripota. Gualdako tripota. Tripota. Etortzen zin nuela eman zinuela pestato, naranjato, zerra. Parientiei. Aurrei behin du ematen zen. Zaten nire pariente nitxeta, tripota partentzia, pozuz, La fiesta zen. Fiesta, rei. Ja lan asko esan duna tripote, txistorraik, urdegia jamon, pernideiko konservatu, gatzi. Gatzien konservatzen ziren. Gatzi. Gatz asko, eta... Nun sartzen ziren, kutsa... Kutsa nuen, porlanak egin da, porlan asko... Kutsa, porlan asko... Eta arrekalako tuba, noabe salida, gatzan salitruga... Fateko eskurza, bertan egin zen da... Eta hastio buelten man,
eta gatza berdia sartu, ez urran kontraktan. Hostieletan ematen nio. Hostieletan, behi. Hostieletan buelta ematen zen. Behi, hostieletan. Ja bestela... Hoxe, hori txerrikia deitzen zen, claro, txerriak izan zen da txerriak gauzek. Jo egun hoze jaten ginen da, aloia, urte jarraki, aloia, urte jarraki, azte uzen. Kozidura, zehatu bezak egiten, hola, zen ez zion diruik eta. Zuak horretzen aurrena saharrako no. Nio haitu ditu, saharra botatzen. Bide, Hor gihorren eta, Daude, guaina ginen zera bera. Txoxa... Bai, bien txoxa, baina goien, zera da haien. Zer da haien. Itxan, atzekaldien, zer zen da haien. Laitxea hori. Bueno, antxar. Ego handizakan arra zugoa, eta bien zioan makina, iotzeko, txikitzeko. Eta baina txikitzen zen, astuan, zera bueltaka. Astuaregi bueltaka. Eta txikitzen zen. Hankutxileatzeko. Bai. Hola, hori dena bezabatuko. Eta nio jantzen, nio probazioa zen arduata. Eso no. Zer, nolako ziriki bezala, o zer eskola... Alelioa bezala, handi tiretuta arteko? Mesi xarra daiken ziren, Posibetu zazien, odarnak eta kuadroazo. Aiten, Ufaka egin xarra daikia, eta ez, Akiaro ebella, bella. Bere, ez zen korrintia, hola, hemen, xarra, hoi bakarrik izan, ez da? Eta kanpotik hau zirtatzen zazkibeni. Eta hoi kuro ez ze, kanpo zuen, kanpoti, o... Xarra? Xarra duetin hasi zienien, bihaik hasi zienien? Jo, atzekaldien, idutzen ziren, atzekaldien dena xarra. Xarra, espalditien izan. Dena, guai hor dago, elkarren hori, Horti xarra, Aspalditien izan, da? Azten moran, ja hasi zen, ja galtzen zen. Xarrako egiteek. Dena, oso egiten da, ja. Aurrero dena den bizuen, da, dena oso. Ike egiten zen, Xarra klasea, osko zabala, oso miliona. Xarra egiteko klasasko gobe. Gota klasean Horreleta, lotik egiten zituen, horrela gana. Lotik ez, egiten ziren libreto, horrela, lotik egiten ziren urragoa bezala. Libretu nola libretu? Banda jota, horrela libretzen da, nahi guen karri, baina ez ikun fana ine egunin. Ine egunin ziren usten. Hertxearan ziren da, bide libretzen dela horrela eta antzuten gane guzerka. Herri guztia. Horbela, Horbela, esan nire txaketa jartzen zituela, jendeek ez, toki dut harrapatu eta... Zer duzi lixiba, zer duzi tola. Horbela eta maana famitu. Guai, behiz, horbela beste ez da, Horbela biltzen bien nar, jarruan atzin jartzen nuen esporta. Eskureriari, zapur jartzen nuen atzin, jarruan atzin. Erdi pariaino berba goreño bete gontioz. Toan zetorri eta hori joiz egiteko. Ointua barratakio. Ointua, gara, horbeletan jaten ziren. Ba, ebe, ointua eta genio efanera. Horbeletan da. Horbeletan, bai. Igual mucho con un bibetan, esporta. Jaten egin bastante ere, ja. San Juanetan belarreta, zinen? Belarreta nola jaten zinen, belarreta? Garmin jogu zen horren. Araina bueno zera, ura esklusiba. Ura San Pregondoriago. Ura Lizarrengo festako. Aragotanik berseak, Lizarraiten, txintxilika, berba, iruro izan duen. Arbolien, txintxilika. Bertakoen geldekuan. Barkiloteak dudaten. Barkane barkilek. Hanbe, txispa bakarra batut, togano.
gani mutiko egozkera, ez da. San Juan ondorien gine hori zen. San Pedro Miran. Pero tan festak laguntzen hor, zerrengoen. Egunekuen araña bat bia dana. Eguna, señalado. Da, aitea behin ibiltzen zen, mintia egin, harinen. Ezagatu harinen araña. Harinen itxura. Pues, han ezkerretan, Gurizaten da, lintzarragoa mintia eta dikota zilua handako, ibiltzen zen, no sé, 36 años entzitupenako betxike. Han ibiltzen zkalo, han ibiltzen zen, plantatzen zuen, aritza, eta lizerra. Eta dikota zilua ezakanula, eleante jarrita. Eta ibiltzen zen, laula ono bost ibiltzen zen. Eta hasi zen guetxa, pues el año, hasiko zenan, pues, el año 30 golako motizen zen, nik laurten ezkalo hasiko zen guetxa ganin. Eta han entzukun, pues, zera, esto, 6 peztak hasi zen. 6 peztak izoztio dupen. Eta jo jaso zituen, 6 urtea jaso zituen, 12. Incluido domingo y todo, jarri zituen. Bai. Eta gora zen zituen, pasat, hori bene zen zen, kintzena. Kintzena, 15 bai, 15 dikota zituen. Bai jaten bezala? Bai, 15 unionokaz, kobratu. Tekazen zituen, 29 duro, 30 duro, hola gintza. Eta haiki familia eta huria. Baina hemengo matxoa, egizerden, hemengo matxoa, pues, lanak egizkio joazia, egizio libre zen den noan jateko, eta nire joazia hamien. Da, etortzien, zerati, otxagabieti, baso bizona kontratista, zamutilbidea, baso boska zagalan, da, ura botatzeko, pues, hain sekula egon dene basoen botatzen da, eta periruko lana ba, basoen botatzen azia, zaizen ba, bota bia zonda, gaina joletu zonda gizetan nola. Eta ginen, eta nago ziren zion, espiago, jatu espiagantza, eta, Ahontzak zin, otxagabia año. Otxagabia año, egun osatu nioen da otxagabia jaixinen nien, barrorta, aljamei nioen da logra ebegien. Eta gabien osan zion, behi ofizinan zakan, ofizinan zikibet, eta osan zion berta, eta osan zion, ja, ikusin zikela lanien da, hola, eta ongi, ondaten dut jat, eta sasok jara, eta konte botena, goguak ja, ikusten zuela, zazioik egoen ditugu zibierdi hasa, joan ez da. Bella, ni zioik, zioik dago eta denon dago eki. Zena zegoek iguloko zazioiko zonek egin behar. Bai, etxarra egitzen da zion hura. Beste motil bezuko gu bien zegoen da, etxarra bason jarritako di. Bella egitzen pan, eta egetorzen, ez etorzen esatien, ezugalde joan iguloko bakarrik, eta sanzionez. Si hubiesen venido esos de Chale, entonces con ellos vienen a trabajar y bien, pero han venido y ¿qué le vas a hacer? Hacia vuelta. Da, bueno, sanzio, bueno, yo si queréis, euskaren zeker diaz. Euskal. Ba, nik nebalin badazio lana jarriko ziket. Nebazio otxagaria, eso esamate, iratira ban, iratin... Iratiko basla. Han go nahozia tenizen eman iziet, hemen justifikatia zera, txinbita eman zion paperak. Eta biler hemen dineba hazia eta jarriko zekie bidien ahantza oin izateko, bendik denak uruzetzeko, maleta biziaren arretazia. Zer duzaioa lania eta baina olatola osagabia atorla lania eta handi jarri niozik egontzeko bidien da olendua. Tranquilo, sanzion, tranquilo, hola xiltorkok, Sari Antonio Telitxea etorriko, behanez eta jote etorkok, eta omen sartukok, da ze izan behar ziren, egin duzien beharrekin. Da, hola, han den, izketan elkarrekin, da, alako bat ez, zagi jardu, engatean hartu ematen digure, eguno, goizetan, lanea eta litru bat ardo, gara jartan litru bat ardo ematen ziren,
razioa, langile bat uzai. Gero, nahi zugunak, beste, gehioak, realizatu egin zugun. Ura parte, ura egin zion, gero deskontatu behar. Hola, jarri nire. Hola, mondela, behar, zai jarren azbeina, mai bezen, mai jarren azbeina, kunkunek, kunkun hondi bezuk, han, behar hona espiazuk, haurik gara pasatzen jola. Haurik, biltzen dira, ardu harta, haurik, eta haurik gara altzen dira, ardu hartan txupezen, eta kunkunean behar goten, eta ez dira bazen ez horrek, haurik. Da, mila eta nola tragazen girizlazen, da. Tragazen zikien haurik, garbi iztasun da kristo, na? Eta gu, makila eta jozia horizia, kunkuna bazu, eta kama maglezik, joder, zeiz edesan, kama esto, zuzio berdigan, guan izan Dios, hoi, garbitasun egiten ziren egin Holanda. Aproposatzen, no? Aproposatzen, eta hola. Eta izketan gartuzen, gu agerrego motibizuko. Nunga zaizuko eta gu barrankasa, bai barrankasa eta zer diteko eta arbizmarak. Eta ernezei ezauzen nahi eta ez, gu baino zaro zen, arge gazetan oita marra menkamat urte hori zen zituen. Da ez zitu ezaz. Gazte samarraga eta bai. Ba, ni bako ikora nahiz, kan gute bali biloa zen, ba, ez ziren. Zer, nola showen, o... Ni showen, ai amai. Esaten nien amai, beste neskatu guztiek etortzen ziren zerbitzetik, zurri-zurria. Karo, kanpo bat ez dini. Eta orduen beltzen baten zen, beltzen baten da, eta orduen zurri baten zen. Eta gu showen bestuik. Eta ni beti showen bildu niz, beti. Esaten nien beste baten ziren da showen eta egotzen ziren txuri-txuri, guapa, diru bizkiatek, guk ezebe. Eta esaten nien ama esabitzia bat egotzen, segi, behi zetorri gehiago itxonta. Bierko benditu. Bierko. Itxelantzia. Bai. Eta den da sarbitzia, detzima sarbitzia fan, panitzen idonostia. Sarbitzia, txokokoike esan duie. Eta zefan eta goxiek zo bitxartan. Goxiek. Eta hoben Don Juani eskatu ziduen, entzima, nolako informiek eskatu ziduen. Eta fan eta Amerikan ezien. Eta denak ataiken zazpiken, ez zion usten izketan ez den gio bide. Goxik atarazen zien denak eta. Eta ni fan itzen da, eske estan epareki un poco tierna ziten errati. No tiene otra hermana mayor, xixi, zakatela. Bela uran nire, eta iruditzen nintzen, bipiku behendatzeko besteak, eta alo horiek, eta talua, itxe jarriko txarra, eta eman azierken zion, irin omen dizu, arteina. Eta kartilla, razionamentukoa otan zen da, lorrikuta horiak, hola. Usten zuen ez jartu, horiek. Razionamendu da. Aurrero bez, aitzara txoptena, Resuko esaten du, zean, Iruña behira baten nentzien, eskuz egitziak baten nentzien. Hemen di? Bai, arbizuti zen asko, orde bona nekazaduare gutxi, eta ez da zebia hastiak baten zien. Eta, zaten du, solda hon batzuko harrimetu, zazkiduela, eta apika egitea belarri jeba soldado hon bati. Bai, Arbizar bate. Eta gero nahi arreba pantzen zerbitzia. Bai, Carmen. Berroita amalau urte zerbitzen. Berroita amalau? Carmen, hau zian. Nueva Yorren oita amabi. Antzaiz Kanadan bi, Frantzien lau bost, eta Espainien, kamarera ondo zen Barbelasko, eta ganiten itxesua. Itxesua, eta? Itxesua egin zen alfresko. Nola basako zinen nola itxesua? Nola? Arrebauten zenan. Bai. Nauzka. Eta gero bakaleuta, a 25 grados bajo cero, Terranova aldean. Terranova. Eta gero, anote ginen batzu eskargatu, allá, duga pasakriatan, eta pasajes etorri. Y usatu 115 días. 115 días, itxosuen inin gelitu behar.
Petra ura zer zen, zuen ama izan zen... Gui ama, ahijada. Hau da. Gui ama. Horrengatik izen iguala jarri ziren. Fíjate, zentzuken aikike, gui aikik. Jose Mari Bazion, zuen izuna. Eta gui itietzen gazteena handako padrino. Eta esa mención, ekiamuntekoa ben. Esa mención goitiai, txien esa mención isuponien. Ez duzu jarriko Jose, eta ez duzu jarriko Jose. Fan Eliza, eta apezak zeizen da Jose. Titxa fan da. Dena gara zizan zementzak ino, pues nik esan dizibite zut, bete nik nakarne. Eta Jose jarri. Beion, ondan. Guden dazkau, aia kontukuk eta ama kontukuen izenak. Ni bintzepen, txubotien izeba, pospina zen. Repetituen izena beti... Gutxindo den denak, soldaneko izeba, gui aman izpa, Carmen zen, gazteena Carmen. Ezkerra antxintzion osaba bigan handinen ezkondu zen, eta bigan handire zen etxarrikoa. Eta izena zagirion Domenika. Domenika jarri bizio larrak izena. Zakarra abila, nahi duzuna. Abile, Domenika. Peliona, ego mengo ama Felisa. Peliona, zen? Peliona. Ez da zu, goazen dizu beste uzat. Mena noio, Ekuna Miguel. Eta hor zera, Baiz Andreian nifaten zen. Lexkoneko kantonetik. Saltatu eta atzekaldetik. Zi, inozentek egiten. Nik saltu nituen gutxa jananean. Zera? Ontxian Jesusa zion ezkonduik berde gutxa. Gofintxoan txa, lakuntxaniak. Nobilloan diatatzeko, guien batzetik atazen zien. Zizu, kanbillo non duen honek, Aurrero, hola jendik ze, zuen, da dena eta... Ez da nintxin bezala, zo. Eta nik ama esan ezkondu inugula. Halakoa, eta benardoka, ezkondu ikugua, eta, eta, joxen izkinetik beltazen dut, ara, guien bat agin. Nik ez ditzan. Benardo, esan zion. Beharrak esan behar, Ale baiz esan, guiamak. Hau ezkondu, guiamak eta. Esan, guiamak, mutikun ez esan, zinotekoa, esan, gamako esaten Finezetik esaten zuen kontatzen zuen, Juan Undinek zetizatzen zuen, guietan. Uste, Pues, ura Emilio horreko atzen, Emilio hori bitxon, zen. Horreke, Andrea, biletuek egin barrena. Lapitxaldeta bateko, egiteko neskadura politia. Eta fanamen da, Andrea Jean jana, eta bi espekumentzo den. Zein zintan gehia. Bizimentzien ardesalduaki zera hamasen niet. Eta eta zaharde jagumik egiten hasi gabe, zeinek eskonduen izuko da. Eta ama, zaharra bat ez da ez duzula esaten haitian trazi hor da, berri, ja. Eta ondillo guen haitia, eta iruela, bolta pari haten mantantalon nahi bila. Eskonduko bat, gero pentsatu zuen, behien gainetik haitian pantalonak, eta nola beti prestatu bia, ama semiek, boi, da, jaten deliza, eta zer, apesa hasi zenik alde modu bori haitien, senarreta agartzen duzu Jose Antoni, eta bestik, hau Jose Antonio, Nozuta jarra xixka. Jo, alajen gara jarru zenien, zer ematen zien monera o txamponak ematen zien. Eta hasten da, hatzen da azpiko pantalonetan.
Hasi nintzen pantalona jaisten. Eskatek eskatu, espantxonik. Apesar espantxonia, tozonea, ez. Horre plaka jaisten joan niba izanei izaten dut. Eta ezkondu zinean, zu ezkondu zinean guain egiten zen arrijia osatzen da gitena? Ez. Ez, ordu ben jezen. Aiama, nik Tio Manuel, ezkondu zen arrotxeko Bizenta. Bizenta. Baina bizia da, ezkida eta baina bizia. Eta, esto, aiama, karikagoa baten ziren, bat esiliak, bestia, paskola nina, jendea galten zuzen batzen eta lombreen Mikaela kordatzen, Mikaela handia zatu zen iban zuk ez? Ez. Mikaela handia, eta hau ez dakinok! Zaten zintzine eman ziren da? Denak esaten zuz. Jende ikusteko ze jakinean. Eta hola. Ondo ienak elizen. Entierrotan, gura zertzen. Entierroketa diferentia zen. Itxenilik digutukua, eta urren eguniako banketiako txaitin. Enegi, parentzela. Inbitetzia barin. Leno, balizetan zen goitu nani nahi zen duzen. Eta ez da hor inbitetzen entierroa? Behin. Egi guapaten entierroa. Parienti izen ati, Parienti izen, parion abisetzen entierroako. Abixetu den berri entierroa. Guai faten den guzela mundu guzia. Behin bodetakotare, etzen ematen tarjetak, etzen ematen. Invitazioa zen entierroa. Eta gero, itzen zen garaikin esan dut, gizon honi guztetuko zakitun dene inbitetzia, ez da? Parentela duzia inbitetzia. Eta hori hartzen ziren como argumento, eta azten txuguen entierroen aharrez, eta gabatzen ziren kantaz. Jo, baten txuguen taberna. Azten txuguen musien da. Parentela egetzen, faten behian. Parentela, azken egotzen tasak. Un buen día. Es lavadero, que se. Tu buen día garbitxu. Ja, garbitxu Eta jarri txorroen, esaten dut, txorroen. Eta gero jartzen zakion, beste manderiat, genien, tan hautsa zukua. Eta arreki, jazta, horpa garbitxu. Gauz behitua gota, eta gero zutu egiten zuen arrek. Akaso jaban boska, mata gotako baino, baina ez dakit. Esaten dite useia, ona botatzen zuela arrek, usei gura. Eta gero, esaten zuen hartu, eta ubeldien. Uda honegu, askotan esaten du. Askotan berban egupen ubeldia afan da izotza usten zinu biela, arropak aklaratzeko. Eta labaderoa, probitzuneka labaderoa batea. Andre kuadrilla dena batea jaten ziren. Hilaria eixe, postinekoan da, kuadrilla zen. Sartzen dozte manitzen. ¡Hala, fuera mentira! ¡Arriba a limpiar las mierdas de los críos! Eta ubeldia eixe izia. Kao txiki asko, tio. Nire gazte demora izo horret izen du. Yo me hice que te chegas en mosquillen, se carretera kan. Eta yo en usin shona kundin hacia vez me sai porka que me sin chue. Ta haso chinchili. Oi. Gamba zeleia. Gamba zeleia dena yo zen. Agio hay que egin porka que egin bierna gazteñe jaten zen. Ta. Kostumbrea bazen gazteñe jateko. Eta gio jolas joku bedo baten zela bizitzen, no? Bai. Bizitzen alako ikusten bazen duen izatzen bazen, bueno... Hoi huele itxatien, gizon bat, emakumeat, eta bi hau. Eta hau jakin bizu ben? Astatuen bizu ben. Da, ze itxe zen, ez da? Denbora pasatzeko. Behizu. Hoi jola soizien hemen. Horrero, hola igual porkak egiten da, horren zinen da. Ena, gutxin porkak egiten ahaten zin, zoben amniaroi, zera.
Xabuela, urteko. Nik gaztea eta borkak egiten dugu, jalasatu egiten da egiten. Eta gogo esek, azen nozkeienoko zazpi Andreo, egiten zituen denak. Eta egiten zituen farrak. Eukuen ani bera, laurek eta bateko, joa jai ematen ginen. Ondorio. Eta jai ematen, farrak egiten zituen. Juntetxeak. Gaztainek jaten zen, ez da? Gaztainek, martxa, jo ara egizetzeko bat. Bueno, festa. Tenia eta... Don Juanekin. Don Juanekin eta handietatzeko kontentuotan ginen, meize txuitzia bat ginen behar. Itxen, meize txuitzen, ekan bazalegin, bat etxiste kontentu, beste beztaritza, itxunek eta odio gaztainek horten zien da. Deno jarrotu matxabeltza eta gaztainek gateko. Ez da, afa, agia egoen. Misa zuitzen, no? Ego pozitze egiten, Eta gio garilla behietzen, dan ba, noten zira, hau txorak nintzen. Txorak nintzen, nola bizitzen zen. Guatzik ez zion asko lastegiari, Meizan... Koltsonik ez. Meizan ostu, bi unena, bi unena apartatzen zen joan. Gozatzu baren, lastegia. Lastegia. Ostu, meizan ostu baren zer. Posai, bi unena, goixonak, ordazen zen joan, etzion lan asko koltsoni. Batzuk, bide gutxi guen, eta koltsona betetzeko, eksartzen zen joan. No es tan asunto contrarizo esto Elizafan da sepultura eta historia Claro, a miña taikuna bainazkan. Lau egunen berri entzin. 14-18, baina maio entzin. Eta gero ikian da, eta posberi, kuiela garroi garri, txurria, eta gero manolina manera. Yo, por ejemplo, jandeleru bazka, jandeleru garri belaki, eskikuan, eskikero gauri, lan mitez, eskikero behar ezainekin, toba. Edo jartzen zen, zimat egun. Sepulturen. Hor bederatzionez. Eta gio, aurrero de beixatzen dute, zera mantzen dut, esko hogila. Hogila, jeien. Orduen ez, orduen iru behar, funtzipioa zenen behar. Bona, arraz, etorzen zen kantori bat entzin bera. Eta kantori bat egiten zen, guaix eta mesat eman da, beste teskan suatien, parintiatek ematen zuen, zerak moskatela, galdietak, eta horako zek, tartiertan traugatak. Adioazu? Funtzio honen, oposrubre, traugat emateko. Eta kantori ze kanpo ditozen zen? Ez, horrek, muzio behiak, gero tire. Osea, Luis Larreana eta holako, Ez, oian dugu. Oian dugu. Eta hoxin, bantzak zagen. Ematen zaki joen, moskatela. Moskatela, eta gero ardo honen bat, kontu bet, zeratzeko. Zerati, funtzio ez eskazu, baina zara, jorduen iru mezagea izaten zien da. Segido. Luzien horten zen. Luzien horten zen da. Besola, tekatzen zen joan bai. Sepultura, zure non irutzen zen joan? Sepultura nola da, ahko horixe. Bilertan. Baina, horieta baten gara. Aurrero, bakoitze beharren aukila. Bakoitze behi xila, eta behi sepultura. Esaten zen sepultura, lehen notik doa. Lehen notik, bertan txapen zitubilako. Esaten, nahi aminek esaten zuten. Faro, gui, fari bezu bat, sobra egin parinten bat sartu zen antartin, eta gu aurrea da. Ez zinien fan ez, nien fan ez, tokila respetazan, esaten zuten. Horretzeko toki jura, aurrero importantzia. Eta bai bako zeko, irutzen du behi sepultura, joan paizu, izabaten zan, nire jartzen zan. Aukile jartzen jubien da. Eta gero responsuek. Responsuek, hola, patentzia iluzio. Oio, bueno, nik responsuek egiten, belaki. Guztia biteztin, behi belaki komisio. Guztielak izan, behi belaki komisio. Eta non panek izarra zen oso. Eta horrekin ententzen. Mantalina, behi. Mantalina. Eta urrero, mantua, polixen guztien, polixen pekotan mantua guztien zuen. Mantua. Mantua ez, mantua. Mantua, bera tapatu dut. Hora aurrero, ez? Ez jo gehiago nien. Zure gehiago. Bugara jene bazen. Jo ez gendu zen mantuk eta mantalinik eta behi kanbietu ala. Kanbietu ala, asko. Eta gero zera goguetan da. Erresaio zatzen. Atai. Atai, bako zere atai. Familiaki,
me faltaba. Orduan asko, Mila asko. Angelus, ere bai. Aitaren, amabiten, jotzen zuten, Angelus. Uste jotzen du ez dut esaten dira. Eta solo baina zen dune, txapela zaten. Bezperak ere bai. Novenak eta. Maskotako gargira, de Quaresma, de Quaresma. De Quaresma, itxeski betzen ziren. Bendiciendo las casas. Eta bakutzen baten zuen gozena, erdibe. Uda podía. Eta arruntze bilia, izin arruntze ez da, boste arruntze. Bai, Apese gurte gozik arruntze biltzen zuen? Izin ziten, arruntze ematen zazuten... Jo, gatzinen zituen. Konserbatzeko? Konserbatzeko. Gantzinen sartuta? Behi, kubo bat zuten behi. Behin katzeatiz, itxa behin katzeatiz. Itxa behin katzeatiz, behin kostum pleuzen. Behin mona hidraki egin. Ekena Angelus. Oia ez zuen nivela arnako, Ja, horrela zara gaitzua. Gozozeiten, amabiten, iruten, eta gero behar dolariz. Da, hori jendeak solo menzionin da, kapelagendo... Kostumbre jantzin da. Korpus eguna... Beko adatatzen da, korpus aurrero beste modutea. Jendera jauna batetzen da. Dena, igual ez da, jo, lurren dena dela eta Lizarra eta denetan. Euria botatzen bazuen, eta belarru baten agarritzen bazuen, urte nintzen zen. Kuia minek esaten zuen, ez da. Eta lehen apeza eta respetua bezala zakilon, ez da? Gehiago, apeza, meistru ba, eta sekretaioa. Mehikubek eta, respeto zakilon. Mehikubek. Gutxe etortzen. Mehikubek, arreketzeken bezai, Don Tomas. Don Tomas. Gura. Eta gu etxek fumetzen zuen kuarterona baizu, goizak itoten di kuarterona. Ez dakit, Kuarterona. Eta solekete alkarsen zituen, iruñeti faten zen nien da zer aitea eta karsen zituen. Eta etorzen zen, mehikubek, gutxe. Behi zierruek etzetxibun atako, Bazak egin nun noten zen, hau izatetzen guzukaldia, eta hemen ezer hortan. Etorzen zen, eta kuarteronura, como si esto fuese el cuartero, ¿no estaba? Entonces, también como que atatko zuen, paperura, omeia, paperura, hemen diaptuko zuen, betetzen zuen ura, eta hemen bete kuartero, zierroa, hemen zierrukein, ja, hala. Beti gutxi, ne? Hoi beti. La primera entrada gutxea etorko zen. Meistru beke, Junek zakile mehikubo peño gehiago. Estudietu asko haitzu bat. Zuen haituna. Lakuntzekoa. Lakuntzekoa. Irurzun. Eta zehatzen etortzen da. Que, don Genaro, tiene usted algo que hacer? Y no, vamos a visitar a los enfermos. Tengo dos enfermos así, no estoy así. Quiero que los vea usted. Eta, goi aquí. Eta goi haitunek esaten ziona aquí, o lo que sea, sí, tiene usted razón, da, askotan esaten du. Genaro, eman diau jatia zerbait eta, ez eman ez, goi haitunek, ez eman hau garbitu hartio, ez eman janik. Ez, eta zeu garbitu diau. To garbitu, eta azten da, hasi diagoena. Ez sokein. Zate baizu emateko zerbait ez eman. Eta Braulio? Braulio, Oio, guan zera, kotxeko zela, ordu beraten zin karguek. Harri zitubun ikusi, karguek zitubun ikusi. Tituridia horri, plazak boi, beti garbitzen ari zen. Beti garbitzen. Hoi esan Braulio, beharreko txukuntasuna eta garbitzen da beharra. Txurri jotea,
oin egin zion zer neki. Esaten makinek eta iguelutzik karriken da, fuera. Fuera, berre jarrake zuen zen oso txuna. Autoridedia. Gizona ona zen oso, ja, que le gustaban las cosas bien. Bazen, xorginek ibiltzen ziela eta hori barbaikeatzeat, izaten zion goi, kanponez ibiltzeat ego bien. Begio, asko hitz egin zene, aizkoriko dama. Aizkorriko dama. Eta magaina eta tizeta, zuira, behitzia eta ikusten ginuen. Ikusten ginuen? Aizkorriko dama. Jende asko, atazen zinen da. Sekuloko jende montona bera, ara, andu, eta nire dastarkafan egiten itzen. Jende horren zen behera. Aizkorriko dama. Ze esaten zubien zela? Ze esaten zubien? Dama zela? Sobrare. Dama, subraki bezala. Behin, txispada jola. Ata horroten no malpor bat altzasun parin, horatu nela bezala, figetu ez. Altzasun parin, hola... Zela zela. Urbasaldia. Urbasaldia... Hola egin, urdin eta behar zela. Eta portal bat bezala. Andelta eta sartu, bezeko, sartu nateko lareko zuko urte sartu. Merrikien ez da. Olako kola, txispada jola. Bai. Guetik esaten zuen, askotan. Mendik eroten zen da. Egon goz askebinen, Egon bat jene dumen, berin ikia dumen zuko. Nero dumen tire, hola mentzion, eta olako tagin. Egon nizkorriko dama, garrita, kamek egin da, xeria eta freskuren, eta zuzuna regala dumen zen. Ikia dumen zen, hasi mentzen garra esiz, eta arra bezaldeatea jomen zuen. Eta bastante ondo ator mentzak ino respontzeko guetik. Guai, jorreztu jakin duzen, hobetan. Jorrizko amatetizatu zela. Hoi esaten zen, koa batetan zela, eta gero zer uti pasatzen zela? Pasatzen zen da gehiago joketzen ikusten. Egun ez sekula, ez zen. Zer zen, hola, suba, ez ez holako luzia txispada jola. Luz erabilo guzukun, eta txispada jola. Beste gainek usan joan soa barritzen dut, eta horrek edatzea. Además, iruditzen da gizu, elduago itigaret, iruditzen dut zuen, elduala, kara. Eta kerra, ez da baten zua, egon baten da, ez da izun, igamixiko zuen eta gaztian itzen. Bila itxispe eta katxarroak jolako luzia. Antzak aldien, egitea bezalako batek zaten. Eta binen esaten zuen, antzak aldien hola forrupa pixkeat eta egitea bezan iruditzen zuela. Eta unpanek esan ziren apezak. Hoi ukuen izan dut. Zera? Hoi esaten zuen. Ez da moduan. Eta zera duen da, hoxe gartin du. Ura gara. Pixutzen nintzen da, jo, hoze guzik. Hoi esaten duen, ama esaten zuela. Markinia. Liztiet izan ba bidien, da... Horroten mintxorra kolpatxu. Esaten ziten. Ama argina. Ozen goza. Gozia gontu duk, eta. Gozia, hiarri. Bi lizar bat hain juen. Han bidore bazaren, tentzen du? Eta lizar hartan atatzen zela, zera. Hain gerua atatzen zela. Markina atatzen zela. Eta jendia, olexia jendia, dena. Eta... Bakar matu duten, lurria bat atzen, gana egiten zagetion, o egiarek, o zer. Eta jendia, batzuk azkeneako ez ziren zeratzen, ez ziren sinizatzen egin, ez da bat ere. Eta jo duten nuen alkibet, mehi bet duten nuen. Eta mehi jura bakar matek hartu eta San Pedro Butzura bat, bueldia. Inferno buena, inferno buena. Txakarretan da izan oizaku. Izan horretu duela. Eta masku eki, o makueki. Gene uista egin. Uista, hori esan dute. Uista egin, botatzen zen garri. Garri. Hoi, zer egiten? Luxintxea, iruzen dut zuldua aterdik. Zuldua beta egoten da, ura errazitzen da, zuldu errazitzen da. Eta gero, horrek adien jazten da gero, jazten zailo zera, eta txulotik dueteki, eta gero eskubai. Hola, bizikletan bomba hori bezala. Klasika. Bestela, ez da egit, txatarrak eta korazen zagoela, mutikoten da,
zaku betin nahatzen zinela. Gero, zaku beti? Zaku beti da. Eta zaku barren bazen arroza marra, hori ikusten nuen. Eta bazen estutxe marra, txulua zuen da. Arrekin. Eta gio zera makileki eta maskuleki. Maskuleki, punten jarri, xerren ja maskuleki. Buka hukan. Eta gio beste atxosaz nite ditare, urra botatzeko... Eta ez, uista. Oherra zabe egiteko, isuntxeagi. Horan da, omen di, jarri gautazen egorek. Errazako baitu eta polikia. Jari mila ez dela, hola... Bizinetan bomba bezala. Holartu eta ibili-bulaten. Eskapita, jo aixu egin omen, piketzen. Aixu egin aixaltu. Aixaltu horrentzi egin. Txatarretan ez zetik genitxetataan. Bella mutikoek ibizen ziren. Nei da dintzen gati du. Eta izan buscatzen txatarrak. Que te hacían lo que querían y más. Oinik ebe esatut. Bella, gio txatarretan faten ziren aurrek makilbeteki, puntateki, pixket. Bai, pixket. Ego txistorra puskat. Txistorra, urbe puskat, pixket, Maria, bai, guai eskatzen dizu, Bella, guai euruetia, guai ezkia urbeia eta... Txatarretan, zu beti ezagutu duzu, guai egin da postinen dute Lorian txaz, eta? Batu esatea eta aurrero bizitze berriti, onutz egin zela arbizonia? Hilarion txa, bai. Hilarion txa, bai. Batzuk... Eta bero hori esaten du bien. Bai. Egin esateko ez Hoi esan ziten, Pilarrek esan ziten, ez da, agelak esan ziola, ez da gizinek esan ziola. Nik hori ez... Jaka antxetik joxen. Baitare, hori atxu nekak. Behi ez da, nik ez dut. Hoi esaten du batzuk, ez da get. Eta gio, mutikoek eta txatarretan zaku begi jantzit. Eta zu, gu almasortu mutiko izaten ziren, oso granujek. Iban aloke iban, Hilariona ez, Ostatuko Romonen gizonura, Joanen aitea. Etzen hilegun betez txatartan guigati, por txurro. Bueno, pues txatarra zaizen ba, torru bazien oso granujek, iban aloke iban. Eta sartu ginen gu, pues txatarra edu zin da, antzata. Haien Andrea, Ventura handama, oten zen, zera, gezki, xila dien, zen nuitzen. Eta txatarra esatu zen, eitzaneko Simon bizida, bortxorro, Eta, klaro, gu denor txatarrak eduzinen, pues, ankarren gana. Sartzen da, be gizona, makilbeteki. Itzugun aztatu Simon eitzan, agarrek aztatzen ba, agarrek, hile jendu, bortxorro dituzen bizit. Txatarrak eta Hain oso noten zen, oso na. Hoi zaten dite, diferente... Diferente, oso ongi pasatzen joan, guba izo akordeona. Pako, azaltu Pako. Gura akordionak edazen ziren, pintu zienak. Bauz ez antzak egiten ditugun azkenekoen, espazio doblearen. Hemen akordeona zien. Zau, ponetako dantzak, korrekaleko azkenekoen. Oi, haitxa. Azpanetan. Ez, hei, azke, aldi jo. Hei jendio... Hei jendio, eta jotzen zugun azkenien, korrekaliek. Eta gero den okorroen mutikotan eskatu edo eta, bueno, cada uno se pasa. Hemen dio ezi joitu, bueno. Hei jendio horrezen baile, hola akordenak. Jende mahaietu. Eta batzen zaien zuen oso giztu zen mutikoa. Baten ginen dantzat, baten zien, joan ezi ben eta gure izaten egin beste atzu. Ematen baino ez hau ikazen botu. Pako hartu tala, taberna. Hala, hori ari duela, zikene gukio dintzia. Maneitzen zuen. Maneitzen zuen. Txistora biltzen da biltzen ziela, zogarantza mutikoek biltzen ziela, zerarregi, estoagateki, eta kantatzen zuela, aingerua gera... Aingerua gera, jetxi gera, bez betxera. Eta zogarantza? Bixe behi. Eta gero zer zuela, bildu katxarra zarrako, eta gero bota... Ez, gura zen, zeran, no bizeten da, sus historia sagradan da, naroi, Lazaro una osaten di hau. Lazaro, gero izaten da Lazaro eguna. Eta gero Ramos, eta gero Resurrezion. Lazaro unartan, itzen zin, jatz, ure benion, loan beta hori izaten zen, izaten zin katxarro biltzen. Ten Cesarrak, jartzen zin, stakati jarri, ten Cesarrak, arbiltzen zituen. Eta gero, multilien. Eta gero, generalmente, quinto zienak itola. Eta egotazen zituen eskil horreti.
Eta hori zen? Kristezi zen signifikata zen, eta non janite behitzen, proiektu. Kendu ez, non jane, zen diotaz. Hain geru egera, hori kantiko, zike kantatu? Ez, zentuzu, jandola... Hain geru egera, zerutu jandu egera, horratza biltzera, horratza getzubena ematen, ataile gurretzera. Karraka palota gita. Eta, zenbait eta jen, etzezaren bat, no bezeo. Ura agatien hartu, eta zai, bestia batia. Bitzen jegera jenda, eskildorria ban, handi got. Azte santukuen da, oitura doan zela karrakaki. Karrakaki, neza zeratu herrin, karraka jotzen zituen, noraitzetzen egenen jo eskile, baina politioz izaten zen, ordu ben. Los bosmuteko karraka hogio, karraka jotzen herri duzia dana. Eta gio kantazen zuela kanta, hain gerua gera, olako... Behi, hoi eltziek. Eta hoi nola da, hoi? Hoi beste, estapanundi betazten zuen da, espera, ze esaten ziren. Hain gerua gera, zerutik etorrera, zartaia urratzera. Jo eltziek. Bizten zinien zuitibera batatzen zituen. Zuitibera. Eta oitura... Oitura. Zanpanak diferentzia, aurrera eta agoarekoek oso diferenziek. Zuk ezabatuko zinuen, bokailua ezatzen zinen, haitzunek eta bokailua ezatzen zinen, gio ahari eta zizien. Batzen ingo jarri, eta batzen erdien ere, dantzartzeko guztien dira eta horrek lehiotonek kasu gio, kasu beteman, eta denon korro jarri, eta handi... Zuko nesiko zinen, zupen dutxuko... Gio ezi hori, plazan induztako, jarri nahi egitako segitako puntu. Aguardela dute, da? Betzen gibazten. Eta gio zera erizela alkatean eta... Alkatean eta, magi nombren zaldila, Nombren zaldila. Ura, gantutzen, ola... Bai, arbizun gadugu. Eta zeite, zuen deskatu eta mutikoek, zera, Normalien izaten dugun, alkatean semia, eta beste kontzekar baten alaba, uste dizitzen zen. Alkatea berba etzakiten bezanak, eta inguru goma, lehenbiziko zerrak. Eta gero pasakalles o rekalles o igolako gehitizkiela. Claro, es que banda ekozerbait jaso musita dago. Hemen gehitzen dela eta dena. Bizan behintzen, mogo betzina. Eta bahigo, orduko jendia oten duen, goizien zera, zer doi... Zer zaten da, goizien... Bai, Diana. Diana zehatzeno, goizien espia, haik batean puro, kezkaetzeno. Claro, gobien garen jertzan, jo komezio txarretan, anabitazin egiten da, denak montonien... Ja, inako goa, eta zein joan bakin usten? Eta hartzeko partia. Eta hartzeko jo, habitazioa bat da. Haren da egitizimo da. Garen ja egotan bat zikin da. Eta hor duen zarrak eta denak eta... San Juanetan. Eta San Juanetan nu jartzen zen lehen banda o musika o... Balkonien bio animazion bien azera, balkonan azpilet. Lor bezalako bio animazion, balkonan azpileten han. Bezalea bai bezala balkonien. Balkonien zin. Esteleko musikuik, guaia nien letrezidele behatzen zen. Abio mata nola jotzen zuen. Musikura errien. Gustora jendea. Banda. Eta jo, akorrekaliez Miguel Ondita, guio sa Felipeta. Miguel Ondiz pastineta azailuna, besa bien sartuto inusten. Eta korrekaliez da, bulketzen zuen bat, guai ikutu. Zera, hoi korrekaliezien. Korrekaliezien. Korrekaliezien da. Korrekaliezien akaberan egin zibine. Sekuloko jendeek hartu, da
Dena plazantzioa guzia. Eta musikatzatik, dena gora. Goitik aldeaino musikatik, goitik aldeaino. Pues gu, Amparo Miguel Lagasti zarrati, Manifestazioa elkarrekin duta, hauza, eta jo, bera, barren kaldea. Eta jo, bueltakun, Bizeberina, perioden aldera, Bizeberina baitu, han gehinen gelitzen ziren, rotan da. Han iruditzen zuen. Eta botatzen zuen, jotzen zuen da. Eta jotarrek irubeko iruterditaino. Zer, listu erretietzu. Listu, Eta jendiek, jotak eta esan duzu, jendik kantatzen zituen jotak arbizun? Nola kantatzen zituen? Kantatzeko. Kantatu. Bazi kantatzen zituen, nean eta kuadrillo eta jotas navarras. Kantatzen zuen. Eta larrean Luis Ferreño eta denak nahi guztu maten ziten nola kantatzen zituen. Abezi jondilazion. Por ejemplo, bai, garrasi eta bezen lortu ben, kantatu. Eta jotetzin ere, jotetzinak gaza denen kantatzen zuen gau bez, igual ordu bileko, amar bileko ordu eta kantaz luxatzen, elegante kantatzen. Baina bizia Ferriñoneko Juan da. Baina, bidetorien mentzu bien, Juan egesan ziten, Luis Larriana. Kia zila. Luis. Beste kantatzu. Nean egabia Miguel, da bestilda dana Juanito. Musika egezion barretan dezte, eta biari jarri beran. Biari, armatzen zubien. Kantatzen zubien, kristamon la cuadrilla de Zartan. Hoi, Salvadorrek eta... Beti mozkortuta, arbizuko kaleta. Bioi pensatuta, kantak. Nola kantatzen zuen bez. Hoi, asko kantatzen zuen. Politiakak bioi pensatuta, kantak. Akordatzen zai bat tio ematen da? Hau ba, esan duena honek, aquí estamos, a cuadrilla de Zartan. Berti mozkortuta, arbizuko kaletan. Ai Maria, nola zenura? Maritxu. Jaztu idazkabe jaleno. Azte behin olen ezkonduko gaitun. Ai Maritxu. Ezkonduko hola Biari, bertxotan, no? Ungi kantatzen zuen. Salvador Hidal. Lehan beto kantatzen zuen. Txikiteko gotzek? Bai. Eskola da jaten zinen? Eskola, hemengo eskolake etxeko denboran Larrian zen izen dugu benguk. Bai? Bai. Eitiko zion? Bai. Maria Luisa zuen familia, ez zuen familia bizar. Larrian kozinazioak ezkondu bat hartzea Maria Luisa. Hai bizitu zien, Larrian zan alde bena, bueno, bestitxea zen ere. Eta han idu joan eskola guk. Meistrua bizit denan? Bai, goien joan. Ordu bane, ez gineak ema uriroik eta gahan kromoekin, bat zintzen kromoek, burunisko baiak, zintzen metalak eta bestea zuten behiz kartonak eta haikatzen ginean dolak bortaka. Zainatatzen zinen bangainea, hori puntu ez eta hola. Eta bestaldea soka salto eta... Zaino atxokakan. Aitokakan? Lur montonien, egur resatu eta bat abezkiaki zuzaken zinuen ari, egur resatu zuen mugitu. Eta mugitzen bat zinuen zubidatzen zinuen. Agio zen zen, bota, makila. Mila. Jo, kapelusa ere, kapelus, enzerruz. Zer da? Kapelus, osea, kuadrilla biltzen ginen da, patia kontran, galtzen zuen nazion patia kontra behira, eta ja, Osaetin kapeluz, zentzerruz, eta denok orduneko estaltzen ginen, eta ordu behar bat abestian bidea. Osea, antziona, besti biletu bizituen. Den bizarra batzen zuena, atziabura pate kontra. Que trabajo, zer. Eta bestela, eskolan meistru bat akoratzen za, o meistra? Meistra, bai, dekasturdial ez ginen guk, meistra. Ez da labatzea tibela, listan itzen eskolan. Bai, Bai, beti lehen. Bai, Ez da nahi behu bajasotzea bete egitea da. Eta, kantatzen ginen guen,
espera, nola da. Niñas, si queréis venir, vamos a la batalla, vamos a defender a nuestro santo papa. En la... te dice, esta, antes de defender. Espera, cantonéis. Bai, kantura, ez da, bai, kantzen zinela. A defender a nuestro santo Yo veis, orduan ze himno klasezion. Bai, claro, himnoek eta... Eskola biziak buelta ematen ginen, himnoa kantatu behar, eta jo kantatu. Republika garinen, Hola, bai. Txikiteko gauzek eta zu eskola eta jamitzen duzinen? Eskola oso gutxi. Gutxi. Jo baten izen partikularria. Doña Carmen horren zen, ayuntamentuko goi jortan. Bai. Eta lehenbizi, zera horren zen, beste mestuet. Bai. Eta jo hoi jarri zen Doña Carmen da, Claro. Amak eman zituen, etzak egin ez, meindere, ez ere, eta amak eman zituen meinderik eta guatzia eta noteko, eta bueno, oso kontentu horren zen. Eta partikular ematen zen. Partikular ematen. Jo jaten izeni partikularria esan ziten. Mira, te voy a decir una cosa. Has aprendido más en 15 días que no otras en 3 meses. Oixo gure ez da edaztutzen. Hombre, eso esateako, bai. Mixinen marreun, nun zinen, errotapien zetako, amina subeeteko, subazetako, amina bihotzeko, amina zetako, oilui kasueteko, oilu ezetako, arrontzieteko, arrontzia zetako, apesai emateko, apesazetako, guta mundu guztia salbatzeko. Oire! Da, zu, esto hartzei lan bidien da gazte-gazte Jo, ni bortutetako, bortutetan, eskola baginoet biletzen ziten nahi, elurra jentzen bonin. Arde jegetzen jezginen eta kanpoa, hor duen eskola, pesatzake. Besti gaurri abanik, guai bezala zuen zeratzen. Besti gaurri abanik eta iazin edet joik eta... Askotan bagitzen ginen, zepu egitxo horiek erapatzea, eskola egin da, hola buen izena. Bai, eskola gauzapari harik ezita... Batzuk, ezkerran, Juaniton, da, oike, Kastejonen, da, Berreñoneko, eta hori dena baten, bueno, ja, gu, itxien beti ardiputoki, hartzeiek eta lan gehiago. Bai. Tolexe. Txintxoketan zinen, gaur gine... Du esaten gine, karakara txintxoketan. Horren jatzen da, atzen dio irulan da, horren jatzen da, degon batzen zen da. Jo, karroi bueltak eman da, belarrak egin urrenen gutzi, urrenen karroi bueltak da. Eta jo guelien jika, eta batek ez da izan duela, eta ez dina mutiko segiatzatik da. Eta jo txintxoketan? Txintxoketan? Hori nola da, karroatik, nola... Karroan endaitxien jarriko ikien zu. Eta borlan behar eta berba goiti botatzen hori, da borra. Jo propina bat eta propina bita. Neiko atela bi, nik esaten jo, neiko atela bi. Hori nola, propina? Propina, bez, bi, propina. Esan joan, ba, abra noi tokatzen da jo, bai. Bebe, ja, peligrosoa zen, hanbi botatzen bazinen, demonioan golpiatzen jatuzun. Enteitzura eta atzen batzen. Eta gero, zera, atxokakata, bai? Atxokakan. Guti sartzeko mogoen atxokakan. Hemen eskin hortan, loioten zen ba asko. Kante jortatia eta, loia, atxokakan horren ditzen ginen. Eta nola, ze nola, atin jogotan zen? Arregi jentzen ba jozu besteai, arregi abotatzen jozu. Eta ura eskeman bizu? Ura eskeman bizu. Anelakan ebitzen minen, estantzia. Anelakan? Pues, Lolano eta bagaletzen zen, da bestiak, estalian den tokien, txematia iguetzatzen minen, ez, anelakan gaizte.
Eta sokak ere, iuelo. Sokak etxun usten, hau txekin zela da. Sokara amatzen. Ne esaten dio, bezalako prozeso demen gurteko. Eta gero, argibu betazten nuen, behitik eta, hola, aguarrei, terdiene bela mos baharri, toz initxetan da, noa zuen talan edarre. Noiz jarren zin bien? Gogien. Bea, domenizan dute, nola? Ez, hoi, argi denboran. Argi jantzion denboran. Hoi, zera, oktubre o... Behi, oktubre, ez, janixo. Behi, jango. Dura, kolokatzen nuen, dakatzen nuen, nun behin da, eta atzen zin, sustu azmaten du, noatzen du. Aio, pena. Kalabera bat. Eta guide bat zerunda betak usteun da. Eta gazte zinen, Eta, bestela karrabeetan, nola? Hoi, karrabeetan. Igual faten ginezu, zerana zubendako parenteia, Margarita. Margarita kafeena eta Isabel. Da, igual faten ginen karrabeetan. Eta leheno, ikiek eretzun usten, soineko atzuk baten inuzkitik. Han aldatu, ikiek enukitak, noiz bekire karrabeetan, eta karra pixketuk bildu. Ai, ama, ai, karro etxen, ez du batziati, itxek iribilinela. Itxek iribilinela. Osea, que karrabereta zen lan egifateko... Fateko zero, oi? Bekio arru etxen, paper etxen, aitxaita mai... Ambazioa, zinegela. Oino zeketzen. Amas itxen, izkamezan bezukuek, Karo, horrenate. Zui osaba zen. Aitxan, aniaren. Robello, bai. Osaban bizi hau anien, gana lekoa. Da bakarro erra bizi, segidea. Beratzi zeniro zien da, igualta. Batetzen, bizi honetan zen, gara gortxika batean zen. Zer askutzen komunizan zen zen, rostu bategi, gamatu bai. Eta, bideoten zen ba. Eta, ostuen zen. Frantzia, hola... Ez, batuen zeraino, Txilea. Eura gorrik. Nahi, hiru alde men institu bien. Hemen arbizuko hango. Arbizuko. Ricardo Hanarona. Bai. Antonio Juanito. Bertan. Chulo Miguel. Tabian stan estos requeteros de Saltzulatik zibi. Eta gio dizkoneko Antonio Buenjura gerran asko izien. Ja, gio ni betzatzak Bilbao bombardeatzen azela. Gau entzakanik gaur baliz bezala xe, Nik, beti xetienaz, gehiago nitu. Uste zelan 37 Bilbo, 37 bombardatu, barratu zirena, Gernika eta birena. Hemen dipartzen juen, Zaragozati, avion napila, igual berroita marra avion, bombak. Boi, dipartzen juen. Hemen sotan boi ginitik, eta Bilbora. Eta han botatzen ziren bombak eta behezen eskargatuta, behezen botatzen juen hontza. Jo, batzuk esaten dite hoi, razionamendu gari jenda, igual txarriak gogu esintzen zubila. Gogu ez bestela. Esto zenuen fiskalia o... Zeitzen duzen, iruño goten bitxula. Solda goten bitxala, lazke maten zen itxara. Handitu zen. Eta, dena, regizten zinen bat, Juanito Ontxe, sega, sega zeraten. Berregiak. Eta, gari gien ez mendu gordeitzen. Gari gien zatu, gari montonien. Eta, etortxuguik eta registertzen da Juanito Ontxe da, omen di. Eta haino sega. Apropos gari zen gure eta biztu gure. Apropos gari gire. Hemen die bai, astatu. Zogat bai gora. Ojez gora. Jalo izan zen. Gari gaztarrak. Gaur nahi zurik ikusi zigor jendean eksterka gariek estaltzean. Txistorra eta batzen bat.
Jamonak eta balin bazizun estantzia, borsik aso. Claro. Zeran negoziazion ba. Letxonak eta jentzen. Claroa, zeran patetak egitzu iruzten ibiltzen. Ez, Hauen, bi urte hiltzen, mutiltzarrau galindoana mutiltzarraura, 101 años beteta. Eta uratak iso honoko bedro biltzen zien, rusua ategi, jemezia ategi, pateta agi. Eta harrapatu zikibien, eta gainuna presintetu, eta biak lankare sagazteria. Lana ondo zien, urte emato entzuen. Niene. Que era un, etxema, orazion ba. Ja, behiata, enbizuen pateta. Joata, zien, jo asisten bizkiete, suabezitzen asisten geldigen, bizka. Ia zer da baizuna, pateta egitzen oso nindu ba. Gosiltzen nahi data. Gosiltzen nahi da, zuk minio ozetuzu 1000 kilo pateta. Batetuzu 1000 besta, eta gipuzkoa da, sartuzu 1500 beste. Jendio hori, gosilio zu eta zungi eta denak ongi. Denak ongi. Tetsuela metitzen hori. Zuela metitzen, gari jeiten. Gari ez du beziki hor duen, bidau. Eta diru egetzen ikusten, diru egetzion. Eguzkiak urtzen du goian, gailurritako elurra. Guarka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak. Gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Bakoitzak urraturi berea, denon artean geurea, etengabe gabiltz zabaltzen, gizatasunari bidea. Batek goze diraueno, ez gara gu azetuko. Bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Inor, ez inor menpekorikan, nor bere buruan jabe, herri guztiok bat eginikan, ez gabiltz gerorik gabe.
Guai bezala diru bidea hasi, eta jende alinoko balio, doblatu egin. Guako jende izagi... Ez que kanbioa da hundilloa. Hundilloa, eta guai botako dio latza. Guai krisi, esaten da inarrekin. Bondi bese garri belda. Aurrero bizia gorro zen, latzo, lan bizu beti, ez da dira? Nire zaiten importatzen ere. Nire xori guelfaten nintzen, eta lan egin nuen joz negamet, eta osun gehoten. Beha, gio, igual jendieke gorra bali mazen, gio jendieke laundu gehiago egin zuen esaten zen joan da. Txe, txutziatare, Marko Sena denak etortzen zindago, deno faten. Gok baino bohondategi jo zen elkarri lantzeko. Tarke kamu zen hori eta bian ella bakarri zauden da, bestia ate behi lanen balin batzuken, fantzen harri lantzia. Ez da horako oite, Aurrero igual herri guztia familia hundi bezala. Ego maitza zuitzeko denboran behi, hobenin maitzasko zuitzeko, eta aldemenak eta lehen gutxiek eta, osea, ez dakipanik, berba, astu izan egin emela, beste bohondate klasiak, gaur ez da bohondati hori. Elkarri laundu. Aurrero esan duzu, auzolanien. Auzolanien jendea lantzak gion bere, bihurtzuen. Hor ez da lantzit. Bat bitxe beha eta egiten du itxak. Diferentia zen aurreko. Ale, posi bizitzen ginen? Ogo izan nite, igual konformatu gehiago. Konforme. Eta jendik egitio lantzen zuen, ez? Distinto da, bai, bakarri zauden. Ata eguzik eta zabalik eta jendeak. Zera, koitik alintzeko, ja, meku etorri nina, koitik alintzen, koitik alintzen, igulo hoten zen, geho hilarionak, bastante